gazte, gazterik hasi nitzan da, orain daño bitartian. Zenbait umore eder jarri det, Kantabriako partian. Pixka batian ez naiz aztuko, sartuagatik lurpian. Nere aipamenak izango dira, beste laro gehi urtian. Etxian Laurentzako gaur zei sardina, baina ez dute egin partizio berdina. Guri bana eta berak jandigute bina, zergatikan ez partitu batata erdina. Zer? Ai, atxa, tripako mina dauka. Haundila? Bai, atxa, bai, haundila. Ba, ateraza kontu, Jose Manuel, nolako mina eukiko uken, bi sardina jan izan baitu. Hau tripako mina, atxa, oheratu egin behar nuke. Oh, oh, gorri! Ezana hilurrean. Entzun daikasi. Tripa min ipurdia biribil. Ipurditik laratzera, osasuna gorputzera. Tripan min ipurdia biribil. Ipurditik laratzera, osasuna gorputzera. Ikusikoek nola joango zaiken horrela tripako mina, eta horrekin ezpada joaten nik bazekiat beste erremedio bat. Oso gogorra eta fuertea, eta uraxe egingo dia tripako mina joaten ezpazaik. Jose Manuel, tripako mini pai! Ez, ez, atxa, ez daukat tripako mini. Beti hemen abil zurrutean eta zorran di xamarra egina dauka, koraitxe. Bai? Bi pesta! Bi pesta? Hori ez errezta, etxean jarriko dut nik festa. Kaldira etxeratzeko orduak, Jose Manuel, aita eta anaia garota joan aditu kaspaldi. Ama, bi pesta behar ditut. Bi pesta? Oala nera alfer hori. Ama, bi pesta behar ditut. Ez da pentsatu ere. Atxole paluze bat, dala nere ama. Errenderian dauka sorginaren fama. Soinean jazten ditu lau edo bosgona. Ni gaiztoa naiz baina bera ez dekona. Baina! Bi pesta behar ditut, ama. Ez, ez eta ez. Botaitzak nahi dituan bertsoak, baina nik ez dia ximikorik ere emango. Baina ze izan da hori?
zezena dirudia askatu ingo zen. Ai, enne, honek bazter guztiak txikituko ditu. Bai, ama, alaxe da, bazter guztiak txikituko ditu zezenak inork lotzen ez baldin badu. Enne, bada, zezena lotu beharko du, Jose Manuel. Bi pesta, hori behar dut nik zezena lotzeko. Erorrek askatu dek zezena lapurra lena. Bi pesta. Aitia konponduko hau, Jose Manuel, aitia konponduko hau. Ezautzen aldezute Jose latzekua, gizon txiki xamar bat pizkorantzekua. Niaren semia naiz olako trapua, aitak etxetik aurrian bialdutakua.